zen neurri hartu eztabaidatzen hasi zarete. Zuek hirurok irakasleak zarete, eta ikasle batzuk kopiatzen harrapatu dituzu. Zen neurri hartu eztabaidatzen ari zarete. Ikerreglez jakin badaki eta poto egitea. Zenolako poto pila, ni urdaiazpiko bila, eta Ikerrek aprobauan truk 10 patxaran botila. Egon zaiteztela ani, nik esango duta garbi, ondo jarriko dio egueran, ondo kopiau duenari.
Ez badute aprobatu, ezin karrera hautatu, eta hirurek penkatzen badute baietz politiko sartu. Politikoiek guren soldata salduko dute debalde. Segiko deu segitzeko, ez gauden ez gu galtzeko, izarran ez da inor jaioko guri neurria jartzeko. Izarra ze herria, aspalditik igerria, ez hemen inork ez du jartzen patxaranaren neurria. Ez digute irabaziko, ez da guri kopiatu. Orain ingo ditut bi hitz, orain gustora gabitz, guk hiru kopla ingo ditugu, hiru kopla hiru aldiz. Guk ez dukagu lotzari, ez jo estribillorik, irabazteko ez du behar soinuaren laguntzari. Zer de dio, egin daigun serio, puntuaketan azken kuploiek ez dute baten balio.